Aspaldian ezen horrelakorik ikusi, kontrakoek manifestaldi asko eta jendetsuak egin baitituzte azken hilabeteetan. Baina behinat pozik dago, azkenean bere mutilagunarekin ezkondu ahal izango baita. C'est pour avoir un cadre juridique. Lege berriaren babesa beharrezkoa dute, beinaten semearen etorkizuna bermatzeko, biburasuek eskubide berak izan ditzaten, bietako bat hiltzen bada adibidez. Frantziako demokraziaren urrezko orduetan bezala girela, hori abortuaren legea edo paxaren denborako lege hori. Kontrakoek referenduma egitea galdetu dute eta aldekoek erantzuten diete galdeketa iaz egin zela hauteskundeak ezkerrak irabazi zituelarik Frantzian eta baita ere hemen Ipar Euskal Herrian. Baionako gotzaia sutsuki aritu da lege berriaren aurka, hainbat hautetsi ere bai. Mais moi je ne les ferai pas. Voilà. Legea onartuko delarik bete beharko dutela badakite eskuineko eta zentroko auzapezek, baina ardura hori alkate ordeei utziko diete.